bidaiari jaun Andreok. Ongi etorri Anoetako herri ikastolako aireportura. Segurtasun neurriak zaindu behar ditugula gogorarazten dizuegu. Beraz, aireportuko langileen esanei kasu egin. Minutu gutxi barru aireratuko gara. Bidaia on. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the airport. We would like to remind you to follow the safety measures. We will take off in few minutes. Enjoy your flight. Buenos días, damas y caballeros. Bienvenidos y bienvenidas al aeropuerto. Les recordamos que sigan las medidas de seguridad. El avión despegará en pocos minutos. Disfruten de su viaje. Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue à l'aéroport. Nous souhaitons vous rappeler de suivre les mesures de sécurité. Nous décollerons dans quelques minutes. Profitez de votre voyage. Egunon bidaiari jaun Andreok. Ongi etorri Anoetako herri ikastolako aireportura. Segurtasun neurriak zaindu behar ditugula gogorarazten dizuegu. Beraz, aireportuko langileen esanei kasu egin. Minutu gutxi barru aireratuko gara. Bidaia on. Bazan garaia, koronavirus santu honek iraitxe batinen uzteko. Bai, neska, lasai nerona izetzen zan. Nik uste dut, sokak katuta batuko nintzara. Hoi den jatea, patatak, pizza, esuz. Zaten humanik mejoratuta ikusi nizula. Bueno, izidu pizkat eta guazen aurrea. Iritsi gara komerenengo geldialdia. Afrika!
Cultural Team. Teatro espektakulua. Guztua behartuko nintzake ginen gaien bizitzez. Alde harren urreko herrialde. Earki ondo gea, amakarentzan da, mojito batekin, kamarero enkariko ikina bat onera. Hau zen ez izibidea, zitu baikurdik. Jatik, zuen ikaso gure batean. Oporretan gabe eta guazen disfrutatzea. Bai, bida, hotxeako botilar bat mojito ekartzeko. Guazen ba. Yo no quiero hacer nada. Ara. Hau, gu izan, Euskaldun. Naia, oleitze martela ingerentzeko. Siusko mantxekio atxeiene, inioak tipietan gustora aiene. Ahoahe, oe, oe, ahoahe, oe, oe. Mendiankeak seinale, danborrak tuntun, arkoa gezia lumak toma jaukirten dun. Ahoahe, oe, oe, ahoahe, oe, oe. Bisontea ikusi du tantaka jotankak, espiritu dantzasuan mugisiuks hankak. Ahoahe,
oe, oe, ahoae, oe, oe. Zaldiak taka tan eiza bukatua, apatxe egin biribilean pipa sakratua. Ahoae, oe, oe, ahoae, oe, oe. Zaldiak taka tan eiza bukatua, apatxe egin biribilean pipa sakratua. Ahoae, oe, oe, ahoae, oe, oe. Indio zarroi beti bazarrak nazten, alde eharren bakero. Paken dona ezin paken utzi, bakero pistolero utzi pistola eta bihurtu ekarna aldero. Bueno, utzitxoak ere eta nire nifan bereko herriak emana. Leheno Txina nagoanen, nago Txina bateko parik pentsatzen espainola duenela, ez da egin? Labor dagoen eserez, ez dakitelazko pentsatuko gaitutan. Horatzek ikuste bazaitu? Bueno, bai, baina etxerik gangertu baldiat itxo batetea gaizki ez izan gatoriko, ez? Hainbeste doki, Amerika... Izarrik dugun lagunak urkitzea ondo daula esatea eta Espainiarra laguna esatea testu bat gaizki torriko. Bera. Korda indarra, oandik herri aldasko gazez ez digula bisitatzeko.
Goazen. Aizue, zer zaitun bapakenez? Vainilla sudurra kongelatu zait. Bueno, eta vodka pixkat horretzen zain badu eroteko. Aukeran nahiago ensalatik arruza pixkat, baina bueno, esatea zuena. Dobro pasaroi arruziu, ongetorri arruziera. Guazen foto eta Rusia no tiene zula baino, hemen ez dago, bai? Bai, nik uste hemen gauzek grabatu zuela. Jende iritsiko aldao. Zango nuke, baina alde garren jagoiek okitu arte. Bueno, zerbait interesgarri guzteko ongoa. Mazen begira bat, mazen.
friend. How are you? I'm fine, thank you. Can I go to the toilet? Bueno, hoy behintzat Halloween makin ondo ikasi genuen. Guazen rampen ereinua, aber gure inglesa mejuratzen. Bart, ez du pagatu gazta? Giro elegantea da zazpigarrena. Bai, baina ni gehiago berokia. Oiek ez diodan zeiten partidazioa baino lehenago. Bai, aka. Guazen partidu bat ikustea. Eso de noi, multipartidas eta samoaren jateko zuten. Nachos, guacamole, tequila, tacos, ¡ande, pendejo! Euskal Herriko tortilla patata baino hobeak ikezean. Arrazaizku baino, beste lekutako jana probatzaile ondo dago. Bai, bueno. México Colima. lindo! No sé qué tienen las flores, lloran las flores del Camposanto. No sé qué tienen las flores, lloran las flores del Camposanto. Que cuando las mueve el viento llorona, parece que están llorando. Con dinero y sin dinero, yo hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley. No tengo trono ni reina, ni nadie que me comprenda, pero sigo. Bai, nei, ikararen izango liteke antzinako greziar gehiatzea, Aristoteles, Platon... Esango nuke, Akropolisa ikustea izugarri izango zen. Guazen da!
nahi duena esango be, baina nahi antzinako Grezia aspergarri xamarra zait. Arrazoiak batzu, baina horiek ez duten inauteri ganostatzen da nik bidei bukera emateko martxa pixkan ere. Eta Brasila jungo bagina? Zamba! Earra! Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah. Bai, denboa puska baten aztutzeko ez moukoa. Eta hobena, ez teulakirik gastatu. Oain, gure Euskal Herri marabilloso hontan sartuta egomarko dugu berrio. Bueno, baina nahiko txoko zautu bokera eukideu, eta ez geak empatuko ez da. Baina hauen aste bat jai da, hau. Nahiz eta osako inauterik ez ezpatu, baina zeutingo dugu ez da. Bai ba, bere burua Jon, Oantzo, Ajun, Plata, Pipazelet bete, de futuro de joa. Ondo pasa jaiak una hauetan, eta hauetan ikusiko geha. Gora inauteria!